Bueno, asmoa nola dantzari taldeko, dantza taldeko talde nagusinak egiten duen martxon intzuen ekitaldi bat, herrikontzako, pentsatu zen nola txiki gelditzen ziren kurso bukaera bitarten ekintzei gabe, pentsatu zen dantzari txiki beraiena partikularra antolatzea. Gaur ingo dugu hemen herrin zehar lehenbizi kalejira bat, herriko une desberdinetan gelditu aldikinez, eta gero emanaldien nagusie ingo da plazan. Bueno, 6 urtetik 12 urte bitarten eta 60 bat talde guztitan, 60 laun izango ia. Bai. Kurso bukaerako ekitaldie ekainen 9 izango dugu. Bukaerako emanaldie egiten dugu urtero, pilotalekun, elorri pilotalekun, eta horren aurretio ekitaldi hau pixkat izangoa, ensaio moduko bat izangoa, ekitaldi horri begira. Gaur alegin dantzari txiki egunarik ere ospatzen. Herri guztitik dantzen behar dugu, plazatik eta hola, danok batea. Kulturetxetik anateako gara. Txulala eta txontxongilo eta dantzoiek. Guk txontxongilok, agurrak eta dantza guztik. Gogokin gaude, pixkat urdute pixkat igual, baina ni gogokinago.